Tan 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 tan. Orain bai. Orain bai entzuten dela. Espero baietz. Bai, bai, bai. Bai. Entzuten da. Ai. Beno ba. Ea horrengoan bizita batekin noraino iristen dizen, bizita kontinue batekin noraino iristen dizen. Oso urrutira ez ikusten denez. Entrenamendu falta, nonbait. Ez dakitzen bat eskrol izan ditzake da. Jo aldit horrekoa. Ze pena. Azken tokea hilko naute. Bueno. Bizitza hoen ondik etorri zezkidan ere. Haze oparia. Haze oparia. Beno, lehenengo desafioa proba bezala. Pim, pim. Bueno.
Ez dakit jo. Errexon rengoan. Hau zin da, korrika egitarena, eta hemen 5 bizitza saltuko ditugu. Hau dune da. Beti gehiagi aurreratzen nahi. Bikaina. Oh, edorketa hori. Zentzu gabekeria. Erorketa hori. Tin, tin, tin. Bueno. Nahi gabe. Aha. Zergatik erori naiz eskubitara? Ez dut ulertzen egin dudan paketa da. Zentzu erdirik ez duen zerbait gertatu da. Ez dut ulertzen. Zer dira plataforma hauek? Jokuko gauza zaiena. Hau norbait zelan hemen abil azkeneko plataforma ziztrin hauetan sufritzen, egia zen. Zelan eguna.
ze... Paketa da egiten nahi zen. Prestatzen nire zen bideo amaitu dut azkenik. Ze ona. Baina YouTubera edo jungo den bideo bat, denek ikusteko bideo bat da. Igoa duzu. Igo eta argitaratua, edo oraindik ez da argitaratu. Ea zeri buruz di joan, zure bideoak asko atxegin ditut. Edo zer gaitaz hitz egiten duzula. Aupa, Fantasio... Argitaratu ere bai, perfecto. Jo, eskerrak hasieran, muxa mukuro. Zelan Tasio? Gero ikusiko dut bideoa. Sekiron egon duzera, hau da etorkizuneko iraganeko Sekiro. Lehenengo saiak eran, bai. Zein dator Legazpiko Santikutz festetara. Ez dakit, inor gonbidatuko alduzu? Fortress of Doom. Bideo batez, hau da, horrelako festetan joko honen sarrerako kapitulo bakoitzaren izena, eta parranda baino lehen, eta parranda ondoren gertatzen diren kapituloen izena. Lehenengoa da Path to Disaster. Ole, ole, autoscrolle. Bai, dirudi ez dakit Neo Geoko jokuren batetan ari naizela. Bino ez, Super NES da. Piztiaren... burmuina. Bidea ez norbait, oroitzen zera ezin nula pasa mierdao. Sua ikutu gabe. Oroitzen. Ez duten denbora askorik gaztatuko. Eskerrik asko norbait.
dantzan bezala da ikastea. Eta nik hemen gauza arraroak egiten hau pazitalko zelan nora doa Ion Shit ikain abilezia igual lehenengo pantalla hauetan kenduta plataforma zati arraro bat nor dabil jakiatzen bi aldiz jo nau ba Sasi Shinobi bai da pixo bueno, Sasi Shinobi da Sasi jagane joko hau oso guapo dago baina bai Shinobi den plantak ditu eta doza Twitchen hacker lanetan ai cago en la leche berriz erori naiz game over tu ai zenazka Fortress of Doom Parranda baten bigarren zatia despistatu nauzuen errua ikuslei botatzen ziren eta zer txat hackeatu duzu Ion Fury jartzen zuen, ez? Iruditu zait. Ion Fury hackeatu duzu. Oza, borruk OpenTDT TTD euskara itzuli duela. Ez daukate itzulpena Sotik igotzeko kere komunero gisa egin behar da banan. Kurioso. Porru ere bertan zegon? Ondo. Bestela, zentzu gutxi. Ai... Bueno, agur.
Iakatu nau. Ba, ni gustut hau hirugarren eguna da. Ez, laugarren saiakera da joku honena. Erori ez da ba. Eta egia esan kriston jokua iruditzen zaite, oso nada. Ez dirudi kontra aina zaila denik. Baina, bueno, bere zailtasuna ere hor daka. Erresa ere ez da ikusten denez. Goiko hori ezin dut ikutu adibidez. Jesus hor saltatu nire izakeen. Bai, Super Nintendo. Arkade bat ematen du, ez? Arkadea dirudi bino Super Nintendo da. Eta hau, kristona ikusten da. Kostatu zaitu bai. Eta boz hau ere ez nun ulerten. Ke kagadon. Ez dakit horrek askorik entzun dion. Zail hori. Ai, ama, horrek jo nau. Askotan geizten ari da, orokorren ez da inbestetan geizten. Ah! Listo. Bizita bakarrera. Prima ditzen jokoa ez espazio gutxoko bat zauten. Chrono Trigger zer da, 2 mega da horrela? Ikaragarria. Violated Heavens. Ba, holako zerbait izango da, bai. Ez daukat orain begiratzeko, bino bai, 2 mega, 4 mega, 2. Bai, holako zeo zer. Baina eske probesten dituzte guztiz. Konsola zarretako bideojokoak askoz ere optimizatuago daude joko berria baino. Beraien natura dela eta. Ui, bultza egin hau. Guztiz ados, bai. Bai. Behin pasan itun kanal batzukola, batez ere tipo batena Mega Driveen garatzen zuena. Zen bat truko erabiltzen zituzten.
Mega Driveen, PlayStationen, PlayStation 2an ere, eta zenbat truko erabiltzen zituzten efektu jakin batzuk lortzeko edo jokoak txartzeko, mundiala. Ezin zen ekidin. Are you kidding? Akatuko naute. Bueno, va. Ez. Jotxo. Batzutan oso paketea naiz, Pakete enteres. Ezin da denbora galdu, ze denbora amaitzen bazait. Hilda nago baita ere. Mena horreiza. Pues diota asmaten. Gara pikutara. Matrixa ikustu duzu HP bat bakarra duzunean, bai. Beti, azkeneko bizitza da onena. Bueno, gozatu Super Nintendoren txiparen efektuekin. Mira, no ditzen dire, vuelta efektu. Errotazio efektuak. Musika guai dago, eta orain biratzeko efektua, Nabetik atera gera, eta hor dago, atzean. Eta nabea pantailatik atera badela uste baduzu, Tori estanda. Tori estanda. Hau ez da joko estandarra. Claro, 30 minuto segundo bakarrik, Ah, bueno, monstruoa datorrelako, ez? Yo say you.
Hemen gelditu nintzen aurrekoan. A ver. Tu. Nola zen? Nola egin zitekeen, eta orain ez daukat ezerrez. Ezinezkoa da. Imposible. Erresistentzia piloa dauka. Corre, que te pillo. Aha. Morituri te salutan. Ez dut pasatzen hau. Hemen ataskatu nintzen aurrekoan. Game over. Ez dakit zer egin horren aurka, egia esan. Jo, eta eskibatzen ikasi. Akatzen dituzten game over denean, usten dizu hasten aurreko pantailatik. Aurreko pantailan hasieratik. Bueno, pantaila beraren hasieratik, vamos. Partida gordetzea en plan trampitas. Mira, ez uste duzu naizela. Jokalari arruntz bat. Iraina izan da hori, eta zio? Irain bezala hartu dut. Eta 5 minutos baneatzear nago.
Aha. Noiz egin dira hemen save stateak. Bueno, ez baldin badira... Ez baldin badira izan... jo, esako dut. Jesus, pasaitzak zeudelako, orduan bai egin dire save stateak. Pasaitzak zeudelako, ez daukat hitzik, bale? Hitzik gabe gelitu naiz, justo gaur. Errekuperatu dut nire ahotsa, baina hitzik ez daukat. Ez dakit zer esan, ez dakit zer egin. Igual da pixkat urduri nagoela. Biharko klasea ez daukat oso prestatua. Eta batzuen azkena da. Ui, bala, ostra. Bueno, ze ziklo azkarrean egin dudan hau, ez? Xu. Venga. Hau zer da, moto bat? Zeitu genezake? Hoverbike bat. Merendo laitzaki ba, bira. Ez da txarra. Berandu ja da, ezer erosteko. Edo ezer prestatzeko. Esan diezaieket, baina zuek zineten elkartzekoak. Merendola. Aita, noiz jango dugu gaurko ogia bihar. Prostituto. Aurpegian agertu zait hori. Hauek ez dute inoiz tirokatzen, edo zerbait. Jose du. Horrela esan behar da, behartu nago. Que ya sei. Aha, hori zen sekretua. Cry of the Spirit, hori da Heaven Violation ondoren gertatzen dena. Cry of the Spirit, hau da parranda amaitzen ari dela. Cry of the Spirit, egiten dugu. Pantalla berria txu.
Super Ghost and Goals. Ostra, horiek ez dira editzen, Ninja ez dakit zerrekin. Baita zera ere. Hola! Etorri zait ninjutsu jauna. Gainean saltatzen badiot? Pentsatu una rapatu neukala. Baina ez da arrela izan. Ondo etor datorkian hori. Ai... Ze pena... Saltotxo hori! Hor, erditik toki guztitara iristen da, Ze pena.
Ai, ikutu dut, eske granadekin ez da oso erresa hau. Ez dakit zergatik aldatu dudan. Suntxitu nahu. Zergatik ez da egiten dut ez baldin manaiz robota naiz ez. Ze ona hori. Zerk ikutu nau? Oso fuerte hiltzen dago bai. Hori zen dena. Jakin izan banu, dena zen bera erasotzea eta kitxo. Uf. Hori nola basalik, Hasi gara txorakeriekin. Zer dau? Dakit nora jun naitekeen, sikiera. Hasierara itzuli naiz, ezta? Ostra, Ez ez dirudi bino piloa pentsatzen ari naiz.
Ez dela hemendik... Hala bai. Dirudi. Zerrikeria horren gainean izango da ba. Naiz fijatu, nire aurrean xagusar erger bat dagoela. Ai. Azpikoak oroitarazten hau Bowserren Super Mario 64ko Bowser, lehenengo Bowserren atzeko zatiaz. A ver. Zailago ba. Star Warseko batzuk dioten bezala. Zail dago ba. Hori izate dute bai badakit. Bizita bat. Bueno, horrek zergatik ez nago jo? Erantzunik izango ez duten galderak. Montarako etorri naiz. Ai ama. Bum. Bueno, hau ez dago gaizki. Eta honek nora narama. Ojo zulo hau. Tu. Edo non ematen dit ba. Hor makurtu nintekeen. Ni eskertu izkakiren ez da edo honazu behin dena hola beti garaiz. Orain abisatu aldizu ba. Honek ez du ni hostia eskentzen. Jo, macho. Bai, hor makurtu ninteke.
Holaxe. Ostra, pues tiro horiekin nahiko erresa da, Ei, ez da izango azken maila. Naiz iristen horrela. Zer da? Donkey Kong. Zergatik nago zati beltzean, porque lava más blanco. Zati gorrian esan nahi duen. Bueno, dirudienez hemen trampa ugari. Zer dago hemen azpiruntz, ez errez. Seguro pantalla hemen behan azten zela. Hasiera batean. Vale. Kontutan eduki behar da, pertsona terori daitekeela. Ai, ama. Cry of the Spirits. Etzen amaiera. Ni nago cry, the spirits are crying. Ni bai nago lan egarrez. Zinezkoa da. Zinezkoa da. Pakete. Lau bi uste nun, ez dakit zergatik. Ez dakit zergatik ez, bost zirudien horrek. Baina konfiantza gehiegi eduki dugu eta azkenean lurrera. Hau ez da horrela geratuko dena den. Ez betik zen uste dut. Oi, zakurraren putza. Baina iritsi naiz ona, ez? Osa, bosera iritsi ez naizen ez. Dena hasieratik berriro. Jokonek ez ditu akatsak barkatzen. ¿Acaso yo te he hecho algo? Akats bat bera ere ez barkatzen. Zergatik egin dudan hori? Batek daki. Nahaztu naizelako akaso? Bai.
Zimardu, salto batean pasa. Oi, eskerrik asko, horregatik. Atzeko paso ingo dut. Jo, nau ba. Ze politak ziren nire mugimenduak, aurreko uneetan orain ordea. Takurraren putza. Arria suntxitu itazbi golutze egin dezakezen arazo baten batekin. Honek oso gutxi kentzen du. Bueno, ope dago hori, Nik uste dut harriako bedela pasatzea salto batez. Lehen agartu da? Ui, ia jarraitu nago, Jesús. Aha. Joder, berriro nahaztu naiz. Jartzen un gora heldu nintekela, akaso. Baina orain zer? Vale. Total, eroriko naiz. Eta min hartuko dut. Ei... Aha. Agian baizeu, iristen naizela horrela? Oh! Birazde galdu dudan hor, Ez dakit hor zer egin behar den. Dezinzilikatu eta spin. Berriro...
Ze ona. Qué pena. Qué cagada. Qué cagada. Ez dut hori egin. Ezin dut spin egin. Ez zait atera bintzat. Coyote Time esan nahi duzu, ez. Ez dakit zer gertatu da, no? Jo, ez da gaizki, dio. Zen azka. Ez dakit nola egiten den hori. Ez dut ulertzen gainera. Aha. Mesedez. Uf. Joder, aún no dik suertatu datu.
azpiti pasa behar naiz, ezin dut gainetik pasa. Da horrek esan nahi du, hasieran nagoela berriz. En fin. Hori, igual interneten behiratu behar da. Hor ez dakitze ostra egin behar dudan. Ahí ez egin txistea. Zein da txistea. Mira, nervioztu naiz. Ez dakit zein den txistea. Kateak akatu zaitu. En fin. En fin. Zer dugu? Bueno. Azken saiakera. Akate hau nau. Vale. Bai, ordoneria da hori. Ai, hor gelditu da. Ui, aizkora hori oso hurbil geratu da. Horrek ez dijo. Akate jauna. Zergatik junaiz hori artera. Orain behar dudanean. Ala. Serio, justo agertu da une hortan
Niak atzera. Hemen zorionez ignoratu daiteke jenderen erdia. Denetaz paso egiten dut. Ikuslegoarentzat zelan jokua. Zeitxura du. Ni egia esan gaur ez naiz gauza gehiegi komentatzen ari, hori ere egia da. Baina tira. Beti ezin da. Ostra, hirugarren zikloan. Guai dago, Egia esan guai dago jokua. Merezi du. Ez da azkar iritsi naizen orain toki berera, Ai. Sabestateak erabiliz jolastuko zenukera. Bueno. Igual bai, ez baduzu inbesti interesik. Agur. Yuso dama. Dama gola da ez. Ordu gola. Ostra, edakit. Osa, bestatekin praktikatu eta gokoa gero benetan pasatu.
pasatu ondoren, legoke gaizki. Inoren begira, zer gabe gelditu naiz. Azabatu da. Horiek dena suntzitzen ditut, batean. Ulertu du. Zer hori? A2, zuta horiek zertarako daude. Zuta ibin. Are you zuta ibin mi? Ulertu ditugu faseak. Fase hau zirudina baino errexagoa da. Hitz egiteagatik. Bueno, iskinetara ekartzen badut. Piun. Into the darkness. Hau da, ja, ajean sartu daude, Into the Darkness. Ze guapo.
Bi maila bai. Tibiriri. Hemen gelditzen da. Zer jo nau. Aizkorak? Oberak. Zer dago, Anubis? Zertzen hori? Tibiriri. Raiden hau. Aizkolaria. Eskerrik asko. Soinu honekin. Ostra! Bakarrik mugitzen ari da. Blitztank guztiz. Tu. Tu. Zer da hau? Hagan el favor. Azken saiakera honena, lehenengo izan delako, eta listo. Oso guai dago, Imagino amaiera izango dela. Eta horregatik dela gameplaya horren kuriosoa. Baina epikotasuna ematen dio. Dituzte ondo. Ezin zaio prejo. Haze susto hartu dana katxarroakin, Zer reix horrekin.
Ah, ze kabroia hau. Leno saltoka erresa zen. Anubis... Bada, Anubis izango da katuren bat, ez? Haze susto eman didana kabroiak, Buah, ze azkar badakizunean nola egin. Bueno. Petxolobo. Bosbi. Nondik agertu da, Zerria. Bueno, hori ere nun espero. Eta hori gutxiko. Hola. Beti ju naiz, ez dakit goiti jumarra nukan. Hau zerrikeria. Bueno, listo. Bai, oso grazioso garri da jokua. Nere aurpegiarekiko. Binotira horrutziko dugu. Ostra, Dena oroituta ere. Ze... Azkeneko pantaiako toki batzuk nahiko azkar egin ditut. Egia esan. Baina... Dena oroituta ere, ostra, kostatuko litzeake kontinue bakar batean pasatzea, Bino ez dut... Bueno, praktika pixkatekin, igual bai. Ikusteko dago. Ni gaurkoz behintzat, agur esango dut, ez dakit badago ninor zuzenekoa egiten. Ea, ikustagun. Teke. No, ez naiz geldituko. Vale, perfecto. Ez dut inor ikusten dena den. Beraz, mi esker, hemen egoteagatik beste egun batez, espero dut ostegunak gaurkoan bezala hola pixat ohitura hartzea, behintzat ordu terdi, gaur bezala edo holako zerbait. Eta, bueno, zure bideo ikusteke daukat.
urrengo arte, ea datorren saiakeran, alik eta azkarren den, eta ea datorren saiakeran behintzat jokoa pasatzen dudan, eta ez daukadan argi da, urrengoan jokoa pasa eta gainera kontinue bakar batean pasatzeko gain naizen. Baina dira, hori da, ondo izan, eta beste bat arte. Aio, eta eskerrik asko zuri, eta pasatzareten guztioi. Aio...